Bueno, ondoko bideotan beren geta metodoaz egin behar diren ariketa batzuk glasean hor kontrol horrean agatzen diren batzuk egingo ditugu. Azten gara 180 garren horri aldeko bigarren ariketako A. Bueno, bietan, ekuazio bietan, erabaki behar dugu zein bakando. X hemen bakarri dagoenez, ba, X-a bakanduko dugu bietan. X berdin, 5 kendu I, eta hemen 5x berdin, 13 ken 7, eta dana zati 5 eginez, 13 ken 7, zati 5. Orain, bi hauek partinduko ditugu. 5 ken 3 berdin, 13 ken 7, biter 5. Ekuazio honetan izendatzaile bat dagoenez 5-eaz, ba, bueno, bidertuko dugu ekuazio osoa bider 5 izendatzaile hori desagertarazteko. Batzuk esaten zuen, hauze egan egiten duela, bestaldera pasa bidertzen. Horrekin espazaire konfunditzen unartuko neban. Beraz, bidertzen dugu bider 5 dia, piak, 5 biderau eta 5 biderau 5 tonea simplifikatu. Horren, 25, ken 15 i, bai, eta 13 ken 7 i. Iak elkartu, minus 15 i gehi 7 i, eta 25 bestaldera, minus 25 eaz. Horren, minus 8 i geratzen da, berdin minus 12. Batzuk, minus 8 hau bestaldera juten danean satitzen pentsaten duzuen ez ikurrare aldaten zaiola, gomendatzen dizuet egiteko, egite hauze. Sati, hau, sati minus 8 alde bietan. Olanik eratzen da, i berdin, minus sati minus plus, 12 8-ren, simplifikatuta, 3-biren. Behin jakin da, zema da ni, joko dugu, ekiza, bakanduta dagoen leku batera, edo ona, argi dago hobeto hemen, sinpleago dalako, eta x-a kalkulatuko dugu. Beraz, 5ken 3 bider i 3 biren denez, ipintzen dugu. 3 bider 3 biren 9 biren, beraz 5ken 9 biren, 10 biren ken 9 biren. Beraz, 1 biren. Soluzioa x 1 biren i 3 biren. Bueno, orain hartuko dugu B. Beren kasuan errezena eskatuko dana izango da i, bai, hemen bakarri dagoelako. Eta hauze i bestaldera pasatuko dugu positibo uzateko eta 3 ona. Beraz 3x ken 3 berdin i. Eta goian, ba, 3i berdin -6, beraz i berdin -6x eta 3 da -2x. Bi hauek berdin du -2x gehi 3x. Barkatu, -2x berdin 3x ken 3, x akalde batera, -5x berdin -3, beraz, hemen berriro, sati -5 alde bietan, getan da, x berdin -3 sati -5, 3/5. Xa 3/5 bada, etorten gara ona, ikalkulatzeko, -2 3/5, -6/5. Beraz, soluzioa, 3/5 i -6/5. Ze ingo dugu orain, kasu honetan, ekuazio bietan agertzen diren koefizienteak badana dira zenbakiak eta hemen ez da bat agertzen inun. Beraz, berdin dugu x-a edo i. Hau zenbakia nahiko handia denez, ba igual errazago egiten dira x-ekin. Vale? Bueno, 3x berdin 4×9, beraz, hau dana zati 3 eginez, 4×9 zati 3. Hemendik ona zuzenean alda egin, ez pasaria konfunditzen bai. Nire komendioa, azteketa baten, ez emon bi pausu batean, pasa ametik, eta holan, ziur ez duzuela egingo txartu. Eta, x amen, ba, bi x berdin, bat ken irui, eta x izango da, bat ken irui izati bi. Bi hauek bardin du. Ez? Lau, ken behatzi izati iru, berdin, bat ken irui izati bi. Amen, imekate, 6 da, beraz, bidertzen dugu, ekuazioa bider 6. Batzuk, pentsako duzu, bueno, bi hau ona bidertzen, eta beste hiru hau ona bidertzen pasata, aldala egin, bueno, konturatuko zari orain, posible izango dala. Behatu, bidertzen dugu bidere mekate, 6 biderau eta 6 biderau. 6 zati iru, emoten dau bi, eta 6 zati bi, emoten dau iru. Zer gertatzen da? Behiratu, iru hau,
bestaldera junda bidertzen goikoarekin, eta bi hau bestaldera junda bidertzen bestearekin. Egan egite hori, ba, zuek ez pasareko funditzen, ba, posible da, ametik ona zuzenean pasatzea, bale? Bueno, bi bider lau sortzi, bi bider minus bederatzi minus ama sortzi, iru bider bat iru, eta iru bider minus iru minus bederatzi. Iak alde batera, zenbakiak bestera, minus ama sortzi gehi bederatzi, behar din, iruken sortzi, bai? Tarduan, i dana zati minus bederatzi egin behar denez, ba, i berdin minus zati minus plus bos bederatziren. Behin jakin da bos bederatzen dela i, etorten gara ona, edo ona berdin dio, zinetara jo, bale? Bitu, ontsi kontuat, azinaz konturatzen, ziurazki hemen goian ipinezkero, bos bederatziren denez, bider beberatzi egiten denez, hau zatikia desagertuko za. Baina bitu, nik egin dut bigarrenean, konturatu barek, eh? Eta, bueno, eska komplikatu geratzen da, baina holan ikusiko zu zelan zelan moldatu, bale? Bat, ken iru bideri, iru bost behatziren, zati bi. Iru bider bost behatziren, da, ama bost behatziren. Beti aldugu simplifikatu hau, eta ipini, bosteren dala, bale? Baina, suposatu dut, zuek ez duzuela simplifikatuko hau, eta orduan zelan jarraitu. Bueno, goiko kenketa egin, bat, dira, behatzi behatziren, beraz, behatziken amaboz behatziren. Behatziken amaboz, dira, minus 6 bederatziren. Bederatzenak ez dira desagertzen, eh? MKT egiten dugunean, izatiki, bueno, baten batura, dokenketa batean, MKT egiten danean, izendatzaile komuna ipintzeko, izendatzailea ez dala desagertzen, kontu zorrekin, eh? Beraz, minus 6 bederatziren, zati bi. Minus 6 behatziren zati bi, dira, minus 6 amazortziren. Minus 6 bider bat minus 6 eta 2 bider behatzi ama sortzi. Eta hau simplifikatuta minus bateren. Beraz, soluzioa, x minus bateren, i beren bos behatziren. Eta amaitzeko ariketa honekin, d. Den, daukagu. Lehenko zean, x-a solte. Ba, honek esaten digu, ba, errazena izango zen, bietan askatzea x. Principios. X-a berdin amaika gehi laui, eta mengo X-a ba, bost X berdin batken zazpi, eta dana zati bost, batken zazpi zati bost. Bi hauek bardindu. Vale? Behin ipin hau, izintatzelean bost dagoenez, bider bost egiten dugu alde bietan, idazten dugu bost bidertzen damen, hau simplifikatu, eta biderkak eta egiten dugu hau. Bost bider amaika berrogeta amabost, eta bost bider lau hogei. Berdin bat ken zazpi. Iak alde batera, zenbakia bestera, zazpi kentzen damen, beraz hemen gehitzen, beraz hogei gehi zazpi, hogeta zazpi, eta bat ken berrogeta amabost, minus berrogeta amalau. Beraz, hogeta zazpi zatitzen doanez, minus berrogeta amalau zati hogeta zazpi, minus bi. I, minus bi izan da, ona etorri, eta amaika gehi lau bider minus bi, amaika ken sortzi berdin iru. Bera, soluzioak iru eta minus bi. Soluzioa da, soluzioak esparkatu, soluzioa da x berdin iru, i berdin minus bi.